urtez ateko eguna, azken bi urtetan, azken bi urtetan, azitakoa gaur guri amaitzen zaiguna. Unkigarria eta polita, denon artean egina, eskerrik asko neska mutila, zuek eman duzuen dena, eman nahi dizut, Marcelo Bielsa, nire agurrik beroena. Eman nahi duzut, Marcelo Bielsa, nire agurrik beroena. Aurreko bertso txantza bat zela, entzunta ikusi behar dena, laster batean hasiko gara berriro ze panorama. Aste askean zazpiterritan jarriko dugu eguna, hasieran oso jende gutxi, baina begira askena, sarna horrez berri beteko dugu ongi etorriko jauna. Sarna horrez berri beteko dugu ongi etorriko jauna. Bihurtu zara butiko, gaurtik aurrera lagun gauzkazu, zuk behar duzu nenako, aitona duzu baita ere osaba, Juan Carlos eta Patxito, eaita ginarrea duzun hori zeneko Roberto. Pena izala bihotz ez dio, ez joatea lemoizera, baina itzanik ematen dizu, euskaldun honen antzera. Lehenengoz zuk egin behar duzuna, amaitzea zure karrera. Mapan ikusi non dagoen ria, gida karneta atera, eta eskondu baino lehenago zutabio joango gara. Eta eskondu baino lehenago zutabio joango gara. Ez da gardi, baina bera. Beste urte bat pasada konturatu gabe, hasi ginen urrian ta pasade balde, enterau ez naiz eta hau bukatu bale, urrengo kurtzorako astiroa gobe. Izan zirelako angu orain dikara, ta gure ondoren goak be izango dira, bertso zaletasuna mantenduta ara, jarraitu behar dugu olatze albada. Ia urrengorako ez dagon bajari, mantendu behar dugu maiatua goari, da mutzen ez bara kurtzoaren erditik, gogotzu dagoenak ez du aldapari. Batzu joan ziren eta besteak etorri, elikatzen ari da oraingoan elorri. Ezin bada klasean berdin zaigu askorri, baina bujotakean eutziz gogorri. Gustavo gelditzen da triste gixakua, bakarrik egongo da uda oso zoa, ezein negar polita ez izan leloa, bueltatuko baigara egisa zuloa. Berandutu egin hau kurtsoaren martxa, ta zerrekarirekin nolako zalantza, Gipuzkoan iz eta badauden ondartza, gu ontxotan ez gara horren aberatxa, ta perretxikun partez bertxoak dakartza. Asteko jarriko naiz
pentsakor moduko, gaur daukegun giroaz jabetu orduko. Iazko gogoetei ez dinegin uko, lehenengo klase hartan zalantzak lekuko. Alakorik enuen imaginatuko. Saioak poesia gusto zoidu kanta, Patxik klasea seran zen olako latan. Juankarrek du xabiren aitonaren planta, Zapixuko eixabi nolatan aguanta, Beti lente jakarren azkatu diratan. Galderek bertso baten esaten du dena, Bada tipo batuna mobil berriena. Ez dakit Ricardo ez ote dun izena, da apunteak hartzen aneda honena, nik baino lan gehiago egiten duena. Azkena. Iñaki den ardoa ez den ezkaltea, Gustavo kere ona oidu aldartea, baina ikasturteak hau du errematea, bertxe eskola.